1998an hasi ginen, hasi zen Artea Elkartea egun berezi hau ospatzen, eta orain sortea daukagu 25 edizietara heltzea. Gure sortea da, herritik jaio zen bezala, herriak asko parte hartzen du. Gainera, 2022 urtean udalak antolatutako etorkizuneko antzinako azokaren gogoetarako, hor herriak diseinu bat egin zuen, eta hortik atera ginen lantalde bat, zein herritik eta herrirako antolatzen dugun azoka, herritarrak disfrutatzeko, eta kanpoko jendea baita ere gurekin batera disfrutatzera gonbidatzeko. Kristolako eguna ateratzegu, Kristolako eguzkia laguntzen digu, nahiko ambiente dago gaur hartzinegan, eta eskertzekoa da benetan gurekin batera disfrutatzera etorri zareten guztioi.